Herria, Illorretako. Gure etxien beti inde euskeraz. Beti, Naite eskolara joen da itxi ez euskeraz egiten, baina gure etxien beti indu euskeraz. Aitek eta amak hori bai. Gero beste osabatu kontuek errako eta zabien gure izenten kontetarik, baina euskerie, gure etxien euskerie beti inde. Horretan beti. Guk Illorretan, Montoien, beti indu euskeraz. Eta zure neska eta multilagunekin umetan. Bai, guk Illorretan euskeraz egiten gain inguru jendiek. Orduen Illorretan txikizia esan. Gero eskolara joen Illorretako eskolara, maizu baltza hogin gainun txarra, darek edo zer gauza ikasti gaut, euskeraz eziteko, eta emon ikaban gureine, gazteen proben nolan, da Illorretan plazan jokatu, kamino generalien befugolien olgetan gainun, gaur egun bidebarretakan, zaga neurrien da inguruen, guk futbolin olgetan gainun. Porterizia bat epinean zer da, kotxe badator, erretiro, da guk futbolin, da gaur egun behitu zelan dagoena. Da, klaro, orduan guk futbolin jo, eta gero, txonpolora, errekara kangerjuten, saldaire uberriken, errekara, holan. Holan ebiltekin ekastetan. Da frontoia elizpie. Frontorik ez egoen, da elizpie. Da Illorretako plazan, eskola horien futbolin horretan.